Garraiolarien greba apurka auspoa hartzen ari da Euskal Herrian. Oraindik eragin mugatua du patronal handiek bat egin ez dutelako eta ez dago hornikuntza arazo larririk, baina bigarren greba egunaren oihartzuna aurrenekoaren baino ozenagoa izan zen. Grebalarien indargune nagusiak herenegungo berak izan ziren, baina garraiolari gehiago elkartu ziren protestaldietara. Protestak itsas portuetan utzi du arrasto nabarmenena. Inguraketa sareak erabiltzen dituzten basurako arrantzaleak ez dira aste osoan itsasoratuko. Grebaren 3. egun honetan Jaurlaritzaren egoitzara eraman dute protesta garraiolariek. Atzo Iruñan egon ginen, da gaur Gasteizen, etorri gauna Jaurlaritzara, eta eskatzen ari gena da administrazioari babes pixka bat, ez? Urtetan bestaldea behiratu du, garraian zeuden jokabide makur eta egoera larrien aurrean, eta iritsi da momentu batera garraiolariak geldi ez daude bakarrik deialdi hau dagolako, bestela ere askori o gehienei euskeria irabazteko ez dien merezi lanean aritzeak ere, ez. En la actualidad sería una salida coyuntural a lo que actualmente viene presionando, que es el precio del gasoil, ¿no? Pero sí que deberían plantearse situaciones o medidas que a un futuro corto, medio, largo plazo permitan que el sector siga trabajando del modo que lo ha ido haciendo hasta ahora. Kaixo guztioi, eguerdi honetan gitorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoa azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Martxoak 16 ditu gaur, asteazkena da, eta esan bezala garraiolarien greba mugagabearen 3. greba eguna da gaurkoa, baina ez da erregai prezioaren igoeraren ondorioz kinka larrian dagoen sektore bakarra, izan ere Ukrainako gerraren ondotik etorri da energia krisia ere eta elektrizitatearen zein petrolioaren prezioen igoeraz gain lehengaiek ere igoera izan dute prezioetan. Bada Eusko Jaurlaritzak lehen sektorearekin bilera egin du gaurkoan Ukrainako gerraren ondorioak aztertzeko. Arantza Tapia, ekonomia sailburua. Lehenik eta behin, arazoak nik uste argiak direla zein diren, alde batetik energia elektrizitatearen kostea, baino baita ere gasoilarena, ze sektore honetan eragin handia izaten ari da, batez ere arrantza sektorean. Bigarren ikuspegitikan nolabait lehen gaiak ere hor daude, kasu honetan lehen gaiak abeltzainentzako, ganaduzaleentzako ikaragarrizko kostea suposatzen dute, artoa dela, garia dela, behar den guztiarentzako nahiko arazo sortzen da. Baita ere, kontutan izan behar dugu, kontserba sektorea gurekin genuela, eta hor ere, bai energia eta baita ere, olioa, girasoletikan datorren olioak ere suposatzen duela ikaragarrizko gorakada bat, eta orokorrean arazoak horiek ditugu. Testuinguru guzti honek autoritarismoaren bideak zabaldu ditzakeela ohartarazi du Oskar Matute, Bilduko legebiltzarkideak gaur goizean Espainiako Kongresuan, eta Moncloari galdegin dio egoera ekonomiko honen aurrean zenolako neurriak hartuko dituen. Ese estado de ánimo es el caldo de cultivo ideal para las salidas autoritarias y reaccionarias. Y como estoy convencido de que no son estas las salidas que buscan gobiernos que se reclaman de izquierdas, les pregunto cómo prevén hacer frente a la cascada de paradas y cierres de empresas derivadas del alza de precios. Eta ekonomia gaiekin jarraituta gaurkoan lerroburu nagusi bat ere, izan ere gutxieneko diru sarreraren transferentzia sinatu dute Espainiako gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak. Eskualdatzea erabat ofizial bihurtu da goizean eginiko transferentzien batzorde mistoaren bileran, eta akordio horren arabera, Eusko Jaurlaritzak bere gain hartuko du prestazio horren transferentzia osoa, denbora mugarik gabe. Hemendik aurrera beraz, Eusko Jaurlaritza arduratuko da gutxieneko diru sarrera izapidetzeaz, aitortzeaz eta ordaintzeaz ere. Eta ekonomia gaietatik ingurumen gaietara salto egingo dugu, izan ere epeleko zabortegia berriz ere irekitzeko akordioa lortu du Debagoienako mankomunitateak. Horrez gain hitz egiteko Gipuzkoara joango gara, bertan baitugu Udane Arbeo lankidea. Udane, eguerdion, zer jasotzen da akordio horretan? Bai, zuk esan bezala Eusko Jaurlaritzako arduradunekin hainbat bilera egin ostean epelet zabortegia irekitzeko akordioa lortu duela jakinarazi du Debagoienako mankomunitateak. Izaera publikoa izango du eta
hondakin industrial ez arriskutsuak eramango dituzte bertara. Mankomunitateak eta Eusko Jaurlaritzak adostutako akordioaren arabera 497.000 tona hondakin jasoko dituzte zabortegi honetan eta era horretara Euskal Autonomia Erkidegoaren beharren 10% estaliko du. Bestalde, zabortegiaren kudaketa Debagoienako mankomunitatearen esku egongo da, baina Eusko Jaurlaritzak ordainduko du berriro martxan jartzeko beharko diren 2 milioi euroko mantenimendu eta garapen gastuak. Bergarako EPL zabortegiak hondakin industrial ez arriskutsua jasoko ditu berriro ere 2 urtez itxita egon ondoren. Debagoienako mankomunitateak eta Eusko Jaurlaritzak adostutako akordioaren arabera 497.000 tona hondakin jasoko ditu zabortegi honek. Hortaz, EPLeko zabortegiak ez du edukiera handituko duena mantendu baizik. Alegia, 324.000 metro kubiko pasatxo, ia 1,5 milioi tona hondakin. Zaldibarko, Mutiloako eta Larrabetzuko zabortegiak itxi ostean, hondakin industrial ez arriskutsuak eta eraikuntzakoak biltegiratzeko Euskal Autonomia Erkidegoak duen arazoari behin-behineko irtenbidea ematera dator EPLeko zabortegiaren irekiera. Azterketa geoteknikoak egin ostean jasoko du hondakindegiak ateak berriro irekitzeko baimena. Zabortegiaren kudeaketa Debagoienako mankomunitateari dagokio, baina Eusko Jaurlaritzak ordainduko du berriz ere martxan jartzeko beharrezkoak diren 2 milioi euroko egokitzapen eta mantenimendu gastuak. Atzera begira jarri zabortegia 1993an ireki zuen Debagoienako mankomunitateak, eskualdeko hondakin industrial gildo ez arriskutsua jasotzeko helburuarekin, industrian edo eraikuntza sortutakoak. Izaera publikoa du eta horren bestez negozia egiteko inongo asmorik ez zuela azpimarratu du mankomunitateak. Urteak pasala ordea egoera aldatuz joan da. Jaurlaritzak EPLeri jartzen zizkion baldintzak gero eta zorrotzagoen ondorioz eta zerbitzuaren kostuen gorakadaren aurrean eskualdeko erabiltzaileak beste isurtegi batzutara joaten hasi ziren. Galera ekonomikoek zabortegiaren itxiera eragin zuten 2018an. Etzen erabateko itxiera ordea gerora ere garbigunetako zenbait hondakin ara bideratu baitziren. Mantenimendu kostu handiek azkenean 2020an behin betiko ista bultzatu zuten. Orain baina Zaldibarko hondamendiaren ostetik Jaurlaritzak interes agertu du itxitako zabortegian eta berriro irekitzeko akordiora iritsi dira. Eta bestalde udane Araba Bizirik plataformak ingurumen lege berriaren aurkako manifestaziora deitu du, hain zuzen ere maiatzaren 14ko Gasteizen bertan, zer da bertan aldarrikatuko dutena? Araba Bizirik plataformak salatu du ingurumen lege berriak handitu egiten duela ingurumen balio handiko gunetan energia berriztagarrien zentralen proiektuak lehentasunezkotzat jotzeko presioa. Plataformako kideek uste dute Jaurlaritzak erabilera interesatua egiten duela energia premia deitu zaion honetan. Horregatik lege berria salatzeko manifestazio egingo dute zuk esan bezalaxe, maiatzaren 14an Gasteizen Bilboko plazatik abiatuta arratsaldeko 7etan, Tapia legariez, Iruzurrikez, lelopean. Gauzak horrela, Araba Bizirik plataformak energiaren deskarbonizaziorako eta autornikuntza sistemarako igarobidea antolatzeko eskatu du naturaguneak eta landa eremuak errespetatuz, babestuz eta kontserbatuz. Jarraian Isa Álvarez, plataformako kidea. El gobierno vasco en estos últimos días está aumentando sensiblemente la presión para que los megaproyectos de centrales de energías renovables en espacios de alto valor medioambiental sean considerados prioritarios. Hace un uso interesado de lo que ha dado en llamar urgencia energética e insta a que estas infraestructuras sean declaradas de interés público. Demandamos que el tránsito hacia una descarbonización de la energía y hacia un sistema de autoabastecimiento se articule desde el respeto, la protección y la conservación de los espacios naturales y también de las zonas rurales. Eta Donostiara begira ere jarri behar gara gaurkoan, izan ere Donostiako Altza auzoan Auditzakular delako eremu horretan egin nahi den proiektu urbanistikoak arazo bat bestearen atzetik ateatzen ari da, eta azkena izan da lur horietan amiantoa topatu dutela. Zer gehiago dakigu, Dane?
Bai, alaxe da, udal ingurumen zuzendariak berak batzordean aditzera eman duenez, Auditzakularreko lurretan amiantoa topatu dute 3 laginetatik batek positibo eman baitu. Horrek neurri batean, kutsaduraren tamaina zenbatekoa den iradokitzen du eta hain justu, udal ingurumen zuzendariak berak onartu du kutsadura maila handia dela. Testuinguru honetan EH Bilduk adierazi du altzan amiantoarekin kutsatutako lurrak ez direla kasu puntualak eta lehen mailako arazo direla ere azpimarratu du. Hori hala gaineratu dute Auditzakularren aurre ikusitako proiektua ez dela batere bideragarria. Eskerrik asko Udane Arbe xehetasun hauengatik, eskerrik asko. Bai, mila esker. Eta gaizatatuko dugu eguneko beste lerroburu batzuetara helduta, izan ere udalerri euskaldunen mankomunitateak egindako ikerketa baten arabera, arnasgunetan behera egin du euskararen erabilerak. Euskara airosoen dabilen eremuetan beherakada txiki bat izan da kaleko erabilera, baina horrek dena den ez du aldatu argazki orokorra. Azkenekoz neurtutako bera da herririk euskaldunenetan kalean euskara darabiltenen proportzioa. Argazki orokorretatik haratago datuek erakusten dute gainera euskara gaitasunik handieneko herrietan dela handiena euskararen kaleko erabilera. Biztanlerik gutxien duen herrietan dago erabilera daturik handiena eta alderantziz ere. Zenbat eta euskaldun gehiago, erabiltzeko aukera gehiago eta erabiltzeko joera handiagoa ondorioztatu du UEMAK. Eta politika gaietan martxoak 3ko sarraskia ikertzea onartu du Kongresuko mahaiak, izan ere Espainiako Kongresuko mahaiak onartu du 1976ko martxoaren 3ko gertakariak ikertzeko batzorde bat sortzea eta orain bozeramaileen batzordeak erabakia eztabaidatu eta bozkatu beharko du. Euskal Herria Bilduk eta Eskerra Republikanak egin zuten batzordea sortzeko proposamena eta besteak beste bi alderdiek eskatu dutena da sarraskiaren inguruko xehetasunak ematea eta ekintzen arduradunek izandako inplikazioa eta erantzunkizuna zein izan zen ikertzea eta ezagutaraztea. Orain bozeramaileen batzordeak eztabaidatu eta bozkatu beharko du. Eta Nafarroako gobernuak gaur onartuko du arrazakerian den eta xenofobiaren aurkako borroka plana eta horien artean, neurrien artean izango da arrazakeriaren eta xenofobiako biktimei laguntzeko bulego publiko bat sortzea. Eduardo Santos, Migrazio Politika eta Justizia Kontseilaria. Zein da plana? Plana da nolabait administrazio publikoak egin behar dituen hainbertze egiturak eta hainbertze ekintzak berduntasun hori bermatzeko eta batez ere xenofobia eta arrazismoa baztertzeko gure gizartetatik. Hain errotua den gure gizartean beharrezkoa da. Bulego publiko bat ezartzea, non salaketa guztiak jarri daitezken toki seguru batean, eta azpimarratuko dugu baita ere beste erakunde publikoekin, administrazio publikoekin koordinaketa nolabait dena hori ekiditzeko. Eta Ukrainako gatazka lehertu zenetik 19. egunera dagoeneko 3 milioi baino gehiago dira Ukrainatik ihesi dabiltzatenak. Horietatik erdia haurrak dira, hala zehaztu du UNICEFek, eta segunduru adingabe bat errefuxiatu bihurtzen dela nabarmendu du erakundeak. Helderren hitzetan haur eta nerabe asko eta asko zenitartekoak atzean utzita atera behar izan dira herrialdetik eta horren aurrean kezka azaldu du talde kriminalek haur horien zaurgarritasuna baliotuko ote duten. Egoera honen berri eman zigun atzo Garazi Barriuso UNICEFeko komunikazio arduradunak. Badakigu betiko moduan krisi eta gerra egoeretan haurdun dagozan emakumeak, bakarrik dagozan umeak, neskatoak, gaixorik dagozan umeak, ume jaioberriak, desgaitasunak dekiezan umeak dira talde kalteberenak, eta hori esek lehenetxi gura doguz UNICEFetik, eta aipatu dozun moduan uste dugu azpiegitura zibilen kontrako erasoak amaitu egin behar direla, ospitalen aurkako erasoak ikusi doguz, eskolen kontrako erasoak, etxe bizitzen kontrako erasoak, ur eta saneamendu azpiegituren kontrako erasoak, eta horiek amaitzea nahitaezkoa dela uste dugu urrun dagozan emakumeak, ume jaioberriak,
babestu ahal izateko. Eta bien bitartean Ukrainako presidentea den Volodymyr Zelenskik onartu du, etsita, Ukraina ez dela NATOn sartuko. Hori horrela, ziurtzat jo daiteke Errusiak ezarritako baldintzetako bat onartzetik oso gertu dagoela Kiev, NATOko kide ez izatea Ukraina. Presidenteak bere herrikidei eskatu zien euren herrialdean konfiantza izateko eta aldi berean laguntza militarra areagotzeko galdegin zion NATOri, bereziki aireko flotari dagokionez. Nola nahi ere, Zelenskik adierazi du Ukrainako aireko espazioak NATOko herrialdeen aireko espazioen modu berean babestuta egon behar duela eta kritikatu egin du Hirugarren Mundu Gerra bat balego aliantza militarren barruan egongo litzatekeen hipnosia. Argi dagoena da Ukrainako gerrak inplikazio asko dituela mugetatik haratago eta badirudi munduko ordena aldatuko duela gerra honek. Bero Satrustegi kazetariarekin egingo dugu bat jarraian, izan ere Latinoamerikako egoera izango dugu hizpide. Eguerdion, Bero. Ez dugu entzuten, saiatuko gara berriro. Bero, kaixo? Arazoak ditugu, saiatuko gara berriro berarekin konexio hori berreskuratzen eta bitartean aurrera jarraituko dugu. Eta gaur gauean gogoratu kolpez-kolpe saioa emitituko dela eta gainera emakumea ardatze saioa ere, elkarrizketa sorta saioa ere ikusgai izango duzuela. Bertan izango da Pilar Calzada kazetaria, Kongon izan da duela gutxi bertako beste emakume kazetariekin eta horrela mintzatu da, aurrerapen batekin utziko zaituztegu. Kibu eskualdean egon gara, Kibu, Ipar Kibu eta Hego Kibu, hor mugakide edo egiten du Kongok, Ruanda eta Burundirekin. Zoritxarrez nik uste dut jendeari berehala burura etorriko zaizkiola garai baten eskualde horretan izan ziren basakeriak. Eta horien gainean, lehen aldiz bertako emakume komunikatzaileak lantzen hasi zirenean jabetu ziren emakumei gertatutakoa etzela kontuan hartu, etzela kontuan hartzen ari bake prozesuetan eta eragindako zauri horiek hor baztertuta gelditu zirela inork bertan eskua sartu gabe. Eta, komunikatzaile ziren neurrian, emakume horiei ahotsa eman, entzunez ikasi eta herrigintza mugimendu bat jarri dute martxan. Entzute klubak antolatu dituzte herriskatan, emakume horiek beste emakume batzuekin partekatu izateko. Gertatu zitzaiena, gertatzen zaiena, eta egunerokoan dituzten zailtasun eta askotariko desberdinkeria. Eta hortik, sekulako mugimendu antolatu duten, netzako jainkosak dira. Hor ikusi duguna da, ze gaitasun duten, egoerarik zailenean ere, beren ongizatea edo beren ametsak bizkar gainean hartzeko. Irrati bat antolatu zuten, Mama irratia deitzen da, eta entzute klub horietatik emandako testigantza eta gaiekin osatzen dute programazioa. Fem-ofon deitzen den sistema bat ere antolatu dute, emakumeak telefonoaren bestaldean, eta SMS mezuen bitartez lortzen dute violentzia egoeren denuntzia egitea. Oso egoera latzak kontatu dizkigute, nik sekulan entzun ditudan relatorik bortitzenak, baina aldi berean ikusi dugu ze gaitasun duten bertako emakumeek beren buruaren jabe izateko. Oso esperientzia gogorrak, kasu batzutan ea kontraesan korre ere bai, ez da? Baina, egoera lakosia da. Eta kultura alorrean euskara, katalanak eta galegoak presentzia handiagoa izango dute Netflixen. Hala iragarri du plataformak eta guztira 70 ikus-entzunezko inguru txertatuko dut aurtengo katalogoan eta pixkanaka jarriko ditu eskuragarri. Asmoa da, urtez urte sorta hori handitzen joatea. Euskarak, galegoak eta katalanak presentzia handiagoa izango dute Netflixen 2022an.
Plataformak guztira 70 ikus-entzunezko inguru txertatuko ditu 2022ko katalogoan eta pizkanaka jarriko ditu eskuragarri. AEB-tako konpainiaren asmoa da urtez urte sorta hori handitzea. 2022an zertatuko dituzten ikus-entzunezkoetan nazioarteko film eta serieen 600 ordu azpititulatuko dituzte eta 60 ordu bikoiztu. Euskaraz 200 ordu azpidatziko dituzte eta 20 bikoiztu. Jakinarazi dutenez, bikoiztutako ordu horiek aurrei zuzendutako edukiak izango dira, Netflixen eduki propioak hain zuzen ere. Netflixek berak ere alegin bat egin du eta legebidetik etorri daitezkeen beste behar izan batzuei edo derrigortasun batzuei itxaron gabe bere neurriak hartu ditu. Joan den astean jakinarazi zizkigun eta badakitegun hauetan euskal komunikabideekin harremanetan jartzekoak zirela hoien berri emateko. Danok dakigu gure gizartean zenbaterainoko kontsumo maila duen Netflix plataformak eta bere kasa eta bere borondatez honen moduko erabaki bat hartzea, oso garrantzitsua da euskarak ikus-entzunezko aisialdian ere bere presentzia eduki dezan. Gaur egun Netflixek 5.549 film eta serie eskaintzen ditu Hego Euskal Herrian. Euskaraz dauden bakarrak dira Handia, Errementari eta Blakiz Beltza. Eta gai zaldatuta hezkuntzaren legerako zirriborroa bozkatzeko 2 egun falta diren honetan, Elkarrekin Podemosiuk aurre akordioa erdietzi du adostasun zabal baterako Aiara de Urreta. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza itunaren zirriborroarekin bat ez datozela aldarrikatzeko greba eguna deitu dute martxoaren 25erako, ELA, LAB, Steilas eta Komisiones Obreras sindikatuek eta mobilizazioak ere egingo dituzte hilaren 18an eta 28an, publikoa euskalduna eta propioa lelopean. Gure hezkuntzaren etorkizunean langileok zer esan handia dugula uste dugulako, datorren asteotarako eta legebiltzarrean emango diren bozketei begira, hemen gaur gauden sindikatuok mobilizazioak deitzeko erabakia hartu dugu. Mendua besteak beste intzitzea du helburu. Akordio zirriborro hori ez aigula gustatzen. Orduan ikusiko dugu zer datorren, baina behintzat guk nahi dugu indarra horretan egin, langile hone hitza eta aldarrikapenak jasotzeko. Lege eraginkorra izan dadin, zenbait baldintza bete behar direla azaldu dute sindikatuek, besteak beste publikoa izatea, segregazioari aurre egiteko helburua edukitzea eta langileen zein ikasleen eskubideak bermatzea. Oinarri hauek bete beharko dituzte diru publikoa jasotzen duten eskola guztiek. Halaber, eskola publikoko eragileek legeari buruzko eztabaida abiatuko dute. Izan ere, Euskal Herriko ikasleen gurasoen elkarteak eta eskola publikoaren zuzendaritza elkarteen federazioak eskatu dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legea, hezkuntza eta gizarte adostasun zabal baten emaitza izatea, eta akordioaren lehen zirriborroaren balorazio kritikoa egin dute, ez dituelako jasotzen Euskal Eskola publikoaren aldarrikapen historikoak. Bien bitartean, Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak uste du ez dela grebarako unea. Elkarrizketarako eta ekarpenak egiteko unea da, oraindik lege asmorik ere ez den hezkuntza hitzarmenaren bitartez oinarriak finkatzeko. Bestalde, Elkarrekin Podemos IU taldeak akordioa lortu du Eusko Jaurlaritza osatzen duten bi alderdiekin. Legebiltzarrean izapidetzen ari den etorkizuneko hezkuntza legearen oinarrien inguruan. Eta gaur asteazkenero legez, badakizue hitzordua duzuela hemen 11 telebistan Nafarrogoi saioarekin arratsaldeko 8 eta 4 edota gaueko 10 zuzenean ikusteko aukera, edota 11.eus atarian nahieran izango duzue. Gaurkoan Deierrin barrena ibiliko gara Nafarrogoi saioan, Jasmin Mansriren eskutik aurrerapen batekin utziko zaituztegu eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan gurekin izango dugu Joseba Sanz, etorri errefuxiatuak taldeko kidea da bera, eta Gerra hemen hasten da dokumentalaren zuzendaria da ere. Orain arte. Pues hemen gaude Bakubarriku pelen tailerrean, eta hemen normalan lan egiten du nire aitak, baino proiektua gaude biak lan egiten.
Proiektua da materialak berrerabiltzeko proiektuak. Egokitutako haragi jale hutsak gara, moralista desnaturalizatua, baina pozik hartzen ditut egun berriaren lehen. Morugarrenen gaude, Lizarraldean, Deierri baiaran eta hori. Herri txikia da, baina, bueno, ez dago ez taberna ez ezer, baina jarri genuen sagardotegia. Sagardotegia? Bai. Nola du izena? Aldaiondo sagardotegia. Pixka bat hemengo toponimia berreskuratu sartu genuen bidezka honen izena eta jarri genuen sagardotegiari hori. Orain gauero ibiltzen nahi, bideiun eta desolatu eta... Hau txiritinga da. Txiritinga? Txiritinga. Zer da txiritinga? Garagardotegi bat eta hamburgueseria bat. Ikaragarri, handitzen ari zait baina, baterez nau arduratzen horrek, zeren pozik hartzen ditut egun berriaren lehen, eguzki pritzen, zentzinean bizina izenaren seina. Hemen ondu zen bataila bat, ondu zen ekainan ez dakiz urtetan. Eta hemen egiten da ospakizun bat, antzerki bat, hori horren rekreazio bat dut. Etorkizuneko giza seme perfektua. Adene galdetzen didate. Sekula nondik gatozen. Jaixo ginen etxe xume baten, itxasua navegaten, lau seme alaba amatxokazi gintuen. Aldatu zaigu herria, politxa berar peija, zilborari beira, beti da bila gintarilla. Ezagutu dut portua, antxoaz ganez jarrua, orain Marianito eta postureua, gaztiak goia ziezin, amen ezin leike bizi. Neguak luziak, botziluak daukau sotik. Irakan hobe baten borrokak oroitzen, zerbeza aparkabeari bakeatzen. Edan daigun bizitza, epelu baino lehen, tezaztu sekula nondik gatozen. Ez txarrago edo biak, kesalak ez gaituz erreten gure zauriak. Mozolo eta gauzoriak, gure tabernako argiak, gatzakien klubak.
Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Joseba Sanz, ongi etorri errefuxiatuak taldeko kidea, eta baita ere gerra hemen hasten da dokumentalaren zuzendaria. Eguerdion eta ongi etorria. Eguerdion, mila esker. Gaia pilpilean dago, baita ere alderdi politikoen artean, armak Ukrainara bidali, ala ez hori da, eztabaida nagusienetako bat azken egunotan. Zure iritzia zein da? Bueno, nire etxea nik behintzat argi daukat ez dugula armak bidali behar, eta horrekin bakarrik lortuko duguna da konfliktoa elikatzea eta luzatzea, eta Rusiaren indarrak ikusita ez dut uste Ukrainiak daukanik inolako aukerarik gerra irabazteko, orduan konfliktua luzatuko dugu, hildako gehiago egongo dira, eta oso gatazka odoltsua izango da azken finean, ez? Beraz, esan daiteke, tentsioaren gorakada bat ere egon daitekeela armak bidali ondotik, ez da? Dagoeneko armak badiran, Europar Batasunak bidalitakoak, baina orain zer espero daiteke hemendik aurrera? Ja, ez dakigu zer gertatuko den, baina nire ustez negoziazioaren bidez edo diplomaziaren bidez konfliktoa nolabait konpondu beharko litzateke, baina ez du ematen halakoa gertatuko denik. Orduan nire ustez ni ez naiz analista, baina nire ustez konflikto luzea eta odoltsua izango da, esan dudan moduan, bai. Dagoeneko Europar Batasuneko arma batzuk Ukrainian daude, Espainiar Estatuak bidalitako batzuk ere. Gainera Espainiar Estatuak armak bidali ditu hain zuzen ere bakearen aldeko funtsaren bitartez. Zenolako irudikapena duzu, zenolako hausnarketa egiten duzu erabiltzen ari diren terminologiaz? Bai. Komunikabideetan orokorrean badago halako gerra propaganda bat, edo sortu da marko beliko humanitarismoarekin lotuta ere, jendea nolabait konbentzitzeko. Eta terminologia ere, George Orwellen liburu famatu horretan, 1984, terminoak ez dakit aldagarriak dira, eta orduan gerra bakea da, eta halako gauzak, eta bakea ministerioa gerraz arduratzen da, eta gauza guztiak aldrebez dira, orduan, ez dakit, alde batetik farregarria da, baina larria da, denbora berean, orduan, ez dakit, oso marko belikoa sortu da, horren alde egon behar zara, bestela Putinien aldekoa zara, ez dago erdiko punturik, eta NATOren kontra ezin dugu egin, zeda momentu honetan oso zaila, gain dela urte bat, normala zen NATOren kontra mobilizazioak egotea, hemen Madriden ere talde antimilitaristek egiten zuten mobilizazioak, eta zen ezer gertatzen, orain kontu handia ibili behar da, ze bestela Putinen aldekoa zara. Eta, gerra hau hasi duena Vladimir Putin da, baina egoera geopolitiko komplexua dago, eta NATO egon da, azkenengo hamarkadetan, ekialderantz mugitzen, eta hori badakigu marra gorria zela Putinentzako, eta azkenean gertatu behar zena, horrela ikusita, ez dakit. Hori da nire ikuspuntua edo. Testuinguru honetan agintarien aldetik ez dugu entzun gerraren aurkako mezu argi irmorik edo koherenterik. Gizartean ez dakit desberdin den egoera. Nola ikusten ari zara jarrera antimilitaristak eta antibelizistak? Bai, lehen momentuan nik uste dut jendea orokorrean eta bai kolektiboetan jendea zegoen apur bat, ez dakit nola esan, galduta. Orain nik ikusten dut pertsona eta kolektibo asko oso ikuspuntu zentzuduna daukatela, eta hasi dira esaten gauza normalak, adibidez Rusiarekin ez, baina NATOrekin ere ez, edo errefuxiatuak baina guztiak, ez bakarrik errubioak eta begi urdinak dituztenak, baizik eta denoi eman beharko genioke asilo eskubidea, eta gauza horiek ez. Orduan, ez dakit, momentu komplexua da, baina badaude ahots batzuk, halako gauzak esaten dituztenak, eta nire ustez, baina gobernanteek ez, gobernuek ez. Gobernuek daukate, pentsaera bakarra, eta
gerran gaudela ematen du, modu batean bagaude, ze hor dago NATO eta hor dago Errusia, eta gu parte honetan gaude, geografikoki, baina ideologikoki ez genuke, ez ginateke parte horretan egon behar, ez? Gerrak eta industria militarra, termino bi horiek, lotura ezinbestekoa dute elkarren artean, eta premisa horri tiraka azpimarratzen duzue, ezta, behin eta berriro ongi etorri errefuxiatuek taldetik, Ukrainako, Afganistango, edozein munduko puntuko gerretan, oinarrian hori dagoela, ezta? Eta negozioa gure herrian bertan ere hasten dela, aipatu zenuen eta salatu zenuen gerra hemen hasten da dokumentalean. Bai, hala da. Orain dela ja 2 urte atera genuen dokumentala, ongi etorri errefuxiatuak taldeak ekoiztuta, edo bere laguntzarekin, baina eta salatu nahi genuen Euskal Herrian ekoizten diren armak eta horrekin egiten den negozioa, ez? Eta dena hasi zen Ignacio Robles suhiltzaileak uko egin ziolako arma kargamendu batera Bilboko portuan, Santurtziko portuan, ez? Eta horregatik jakin genuen hemendik bidaltzen zirela armak Saudi Arabiara, Yemenen erabiltzeko populazio zibilaren kontra, ez? Eta hor hasi zen dana, hor hasi zen guztia, hasi ginen ikerketa egiten, eta nolabait jakiten, ze nik ere ez nekien hemendik arma asko ekoizten direla eta saltzen direla. Eta zer suposatu zuen 2017 urte horretan, Ignacio Robles suhiltzaileak uko egin izana Bilboko portutik arma horiek eramatera, zer suposatu zuen ezazko horrek? Lehen momentuan harrituta geratu ginen, egenekien bidaltzen ari zirela armak Saudi Arabiara. Gero ja ikerketa hasita, gure taldean, gure batzordean, ongi etorri errefuxiatuak taldearen barruko batzorde berezi batean, gerra hemen hasten da izena duena ere. Horaz ginen ikertzen eta ikusi genuen bidalketa horiek zirela hilero, edo batzuetan bi aldiz hilean, ez? Eta Saudi Arabiako itsasontziak etortzen zirela maiz Bilboko portura arma garraiatzera. Eta kantitateak oso handiak zirela. Adibidez, 2016 eta 2017 artean, 12-14 hilabetetan bidali ziren 14.000 tona bomba. Hori da, egunero, media egiten, egunero 30 piku tona. Eta hori da, Ignacio Robles, suhiltzaileak beti esaten duena, Gernikako bombardaketan erabili zen guztia 30 piku tona ziren. Gu egon gara bidaltzen urte batean zehar, egunero Gernika bat Yemenera, ez? Orduan da, bai. Gaurkoz ere orainik jarraitzen da Bilboko portutik armak eramaten? Ez, lortu genuen, lortu, bai, kolektibo ezberdinak, ez bakarrik ongi etorri errefuxiatuak edo gure batzordeak, baizik eta feminista taldeak, eta, egia esan, portuan egindako manifestazioa handiena feministek ditu zuten, eta 1000 piku pertsona egon ziren, eta gehienak emakumeak. Eta beste talde batzuk, Greenpeace ere, hasi zen kanpaina horretan, eta gure batzordean sartu zen, Bilboko Ken Mok talde antimilitarista ere gure batzordean dago, eta hor egon zen ere, hor mobilizazio handia egon zen, eta lortu genuen Bilbotik alde egitea. Hori da parte ona, eta, nire dokumental halako dokumentaletan lehenengo aldiz ikusi dut, nire dokumentala da, ez, baina, edo gure dokumentala, lehenengo aldiz, nolabait, garaile irtetzen gara, ez, lortu dugu Bilbotik alde egitea. Beste aldea da, jarraitu zutela kargatzen armak Santanderreko portuan. Orduan hor ere badago talde bat, errefuxiatuekin lan egiten duena, eta baita ere armen kontra, eta joan ginen ara, eta egon ginen, eta gaude haiekin lan egiten, baina, zaila da guztiz gelditzea, baina, lortu genuen Bilbotik armak Yemengo populazioa bombardatzeko ez ateratzea, eta, kriston, ez dakit, kriston posartu genuen, bai. Lorpen hori dagoeneko beraz oinarrian, baina enpresak, arma enpresak hemen egoten jarraitzen dute, Euskal Herrian, hemen bertan, zer nolako armak ekoizten dira Euskal Herrian? Bai, Euskal Herrian
oso onak gara armak egiten, betidanik. Hasi ginen Eibarren eta Plasencia de las Armas, izena hori du, Solaluzen, eta lehen egiten ziren espatak eta armadurak eta 16. mendean. Gero hasi ziren ja arkabusak eta alako zuzko arma primarioak egiten, eta gero ja arma korta ditzen dana, pistolak, Eibarren batez ere, gero joan ziren batzuk Gernikara eta Astra sortu zuten, Astra and Company, eta hortik gero famili bat joan zen, Esperantza joan zen Markinara. Bueno, gaur egun hortik bakarrik geratzen da Esperantza and Company, Esperantza y Compañía du izena, Markinan, eta oraindik morteroak egiten dituzte, granadak morteroentzako, eta saltzen dituzte herri ezberdinetara. Baina, prozesu horretan, hori bakarrik geratzen da, ez dakit arma edo bomba zaharrak egiten. Baina gaur egun egiten dana da goi teknologiako gauzak. Navegazio sistemak misilentzako, Getxon egiten direnak, Zener enpresak egiten ditu, batez ere hori software eta navegazio sistemak, ITP Zamudion dago, eta egiten du Eurofighter gerra hegazkinaren motorrak, oso propulsore edo motor handiak, eta ITP-en egiten dira, Zamudion. Gero Arnobak Gasteizen egiten ditu hegazkin eta helikoptero gerra, hegazkin eta helikoptero ezberdinen parteak, komponenteak, ze gaur egun Europako proiektuak dira, eta parte batzuk egiten dira Euskal Herrian, beste batzuk Alemanian, eta bar. Eta gero Zapa dago Andoainen, hori bada ere enpresa zaharra, eta, bueno, zuzendaria da Aperribai, Errealeko, hau, tema polemikoa da, Errealeko zuzendaria dena da, ere zuzendaria, edo izan da zuzendaria, orain zuzendari batzordean dago Zapan, eta hori egiten dituzte transmisioak tanke eta blindatuentzako. Eta Turkiara saltzen dituzte, adibidez, eta hori Andoain bertan dago, herriko jendeak lan egiten du hor, oraindik, bueno, egia esan, bombas deitzen diot enpresari, bombas, trabajas en bombas, esaten dute, bombas dute du izena hor, baina, bueno, Zapa da. Eta adibidez, Zapak egiten ditu transmisioak esan dudan moduan, eta adibidez, Turkiako otokar enpresa badauka tanke bat, Tulpar deitutakoa, eta tanke horren transmisioa Zapak egiten du, eta tanke horiek erabili dira kurdoen kontra. Erabiltzen ari dira kurdoen kontra, ez? Hori da ejemplu bat. Baina gero, Eurofighterra, hemen motorra egiten dana, Eurofighterra erabili da, Saudi Arabiak erosi ditu 72 adibidez, horietakoak. Eta Erresuma Batuak erabili du Sirian, orduan, bueno, hemen egiten dana erabiltzen da konfliktu askotan. Eta baita ere, Zener Getxon egiten dituen navegazio sistema misil horientzako, misil horiek ere erabili dira Afganistanen, eta, bueno, konflikto guztietan erabiltzen dira Euskal Herrian egindako armak. Enpresa pribatu ez ari gara, baina erakunde publikoek zenolako papera jokatzen dute guzti honetan. Erlazio horik aldute enpresa pribatu hauekin? Bai, Eusko Jaurlaritzak finanziatzen ditu, laguntzen ditu enpresa hauek, laguntza ekonomiko zuzenen bidez, edo kreditu leunen bidez, edo bai. Eta horren alde daude, ze hori garapen ekonomikoaren barruan dago, eta bai. Eta gero banka ere, unibertsitateak ere daude sartuta, formazio programekin, konbenioak dituzte enpresa hauekin, ikasleak ikasteko, praktikak egiteko, edo doktorego programak daude, unibertsitateak eta arma enpresen artean, eta kriston, ez dakit nola esan, bueno, konglomerado dago hor, eta, bueno, hor ekonomia da importantena, haientzako. Horien bitartean, ez eta pandemia bat erditik izan, gastu militarrak ez duetenik izan Europar batasunean, ez da ere Espainiar estatuan. Orain, Ukrainako gerrarekin ere ikusten dugu, NATOk agindutakoaren arabera barne produktu gordinaren 2% igotzea dela helburu hori, gastu militar hori, baina egia da gutxi jorratu den gai bat dela, gastu militar hori, izan ere eskutuan gelditzen dena askotan, datu errealak jakitea zaila izaten
esaten dena, gobernuz kanpoko erakundeek ikerketak egin behar dituztela gastu erreala zein den jakiteko, ezta? Guzti honen inguruan norabaiteko isiltasuna ere badago. Bai, isiltasuna handia dago beti ejertzituaren inguruan eta armen inguruan, bai. Eta esan duzun moduan, kolektiboak edo elkarte batzuek ikerketak egin behar dituzte. Adibidez, Espainiar Estatuan importantena nirentzako da DELAS zentroa, Bartzelonan dagoena, DELAS de Centre d'Estudis per la Pau, halako zerbait, eta bai, oso ona da, eta oso web horria ona dauka, eta dana saltzen du. Baina guk ere egin behar genuen gure ikerketa jakiteko zer gertatzen zen Euskal Herrian. Ez bakarrik portuarena, baizik eta zer ekoizten den Euskal Herrian. Eta gure mailan Euskal Herrian badaude Gasteizkoak, kolektiboa, horrela dute izena, Gasteizkoak, eta haiek atera dituzte 2 liburu horren inguruan, eta azkenengo hamarkadan, eta hor oso argi dago Eusko Jaurlaritzaren laguntzak, arma enpresentzako, zenbat dirua dagoen horretan, eta gauza guzti horiek, ez? Horren informazioa egon badago, baina bai, kolektiboek egin behar dituzte ikerketa, edo halako fundazioak, edo... Eta gerra hemen hasten da dokumentala egiterako orduan, arazorik, oztoporik izan duzu, elkarrizketak egiterako orduan, trabarik aurkitu duzu? Trabasko. Adibidez, Eusko Jaurlaritzaren partez, ez dugu izan inolako feedbackik, ez dugu izan erantzunik. Bai, izan genuen elkarrizketa bat Jonan Fernández eta Monika Hernando giza eskubide sailekoak. Eta lehen momentuan prest agertu ziren, dokumentalan agertzeko, baina gero ja grabatzeko momentuan ja ez ziren prest, edo, bueno, ez dakit. Dilazio maniobra edo egin zuten, eta azkenean ez zen posible elkarrizketa egitea. Ze hor agintzen duena ez da giza eskubide saila, da Arantxa Tapiarena. Garapen ekonomikoa eta azpiegiturak eta hori departamentu horrek da boterea daukana, edo presidentzia azken finean, baina ez zen posible izan. Unibertsitatean ere ez genuen lortu etika batzordearekin hitz egin, bai emailez, telefonoz, baina ez zuten parte hartu nahi dokumentalean. Bankarekin gauza bera, eta enpresekin, arma enpresekin, saiatu ginen, baina ez dute hitz egin nahi. Orduan hitz egin genuen langile hoiekin. Bai, enpresa hauetan egon Astran edo beste enpresan egon diren langileak. Eta gehienak zeuden nolabait esateko, ez zeuden oso pozik bere iraganaz, ez? Pasaratzen zuten baita ere enpresan sartzerakoan ez zutela informazio osoa, ez? Gerora, konturatu zirela zertarako erabiltzen ziren sortzen zituzten pieza horiek eta konturatzerakoan erabaki batzuk hartu zituztela batzuek behintzat. Bai, lehen momentuan zaila da jakitea, ze egiten ari zaren, nora doan, baina, jakin nahi baduzu, jakin dezakezu, ez dakit. Eta badaude kasu batzuk, behin jakinda, ze egiten den eta ze herrientzako, uste zutela lana, bai. Ukrainako gerraz ere aritu gara gaurkoan, izan ere arma orain arte ezagutu ditugunak hortze daude, baina baita ere mehatxu nuklearra mahai gainean dago. Ez dakitzen horako hausnarketa bideratzen duzuen honetatik? Ja, mehatxu hori egon da betidanik, gerra hotzetik, ona, ez? Baina ez genuen pentsatzen hori gertatuko zenik. Eta espero dezagun ez gertatzea, baina egia da, ere, analista gehienek ez zutela espero gerra hau hastea, eta hasi da, orduan, bai, posibilitate hori hor mahai gainean dago, bai. Eta, ez beti esaten da, disuasorio moduan daukatela, baina ez dakit nik, posible eritzake, bai. Bai, eta, arma nuklearrak ez erabiltzeko itun famatu hori ez, sinadura gutxi du momentuz, beraz, ikusiko da. Dena den argi dagoena da, gerra eta armek sortzen dituzten biktimak direla gizarte zibila, ez? Bere osotasunean, Ukrainatik hainbat adibide dago, argi dago, baina Ukrainatik oraintxe bertan 3 asteko epean dagoeneko 3 milioi errefuxiatu baino gehiago eragin ditu. Zein hausnarketa egiten duzue harrerari dagokionez? Bai.
bueno, harrera, ondo dago, noski, jende hartzea, jendea laguntzea, bai. Baina lehen esan dudan moduan, errefusiatu berri hauek, rubioak direnak, eta, bueno, gu bez esaten dute, gu bezalakoak ez, eskubide guztiak dituzte, baina baita ere Siriakoak, Afganistanekoak, eta beste leku askotakoak ez. Munduan, kalkulatzen da daudela 80.000 desplazatu eta 26.000 errefusiatu edo guztira. Eta batzuk daramatzate bidean 5 urte, 10 urte, Pakistangoak, Afganistangoak, Siriakoak, batzuk daude Grezian, Turkian, eman dute urte bat, gero 5 urte Grezian, gero Balkanetan daude, Balkanetako ruta oso ohikoa da, eta saiatzen dira Italiara ailegatzen Kroazia eta Eslovenia zeharkatzen, Bosniatik, baina hor daude gehienak Bosnian, mugitu gabe ezin dute pasatu, Kroaziako polizia oso errepresorea da, eta Europar Batasunak laguntzen dio armekin eta kontrol sistemekin. Orduan, ni pasaden urtean egon nintzen voluntario moduan hor Bosnian, hilabete batzu, eta hor daude, ezin dira aurrera egin, hor daude, eta urteak pasatu dira, eta hauek, lehen momentuan daukate asilo eskubidea ez. Orduan, ez da justua, eta ez da normala. Eta ematen zen, ez zela posible asilo ematea denontzako, edo egun batetik bestera lege aldatzea, edo aplikatzea, baina orain ikusi da oso horreza dela. Lege aplikatzea eta asilo eskubidea ematea. Orduan, ez dakit, oso hipokresia handia dago, ez? Bai, horregatik aldarrikatzen duzue, harrera duina denontzat, eta baita ere bide seguruak, migratzeko bide seguruak egotea, eta baita ere igaro bide humanitarioak, Ukrainak egiten ari den bezalaze, munduko beste toki batzuetan ere izatea. Bai, hala da. Eta zenolako babes eskaintzen diozue zuek ongitorri errefuxiatuak taldeak munduko beste tokietatik iesi datozen pertsonei? Bai, bueno, ni nago gehiago armen batzordean, gerramen azten da batzordean, baina ongitorri errefuxiatuak taldean gauza asko egiten dira. Lehenengo izango litzateke mobilizazioak eta manifestazioak. Gero difusioa, informazioa ematea hemengo jendeari. Gero, badago bulego bat alde zarrean, pelota kalean, eta horren baten da informazioa migratzailei, dauden baliabidei buruz, edo zer egin dezaketen, edo errolda kanpaina egon da oso importantea, zure etxean edo gure etxean erroldatzeko jendea, ze behar dute erroldatuta egotea, paperak prozesatzeko edo normalizatzeko behar dute errolda eukitzea. Gero biltegi batzuk daude ere, erropa emateko. Uholdeak orain dela 2 edo 3 urte egon zen udan kriston uholdeak jende asko etorri izan, eta momentu horietan ere ematen da janaria edo harrera prozesu bat azten da hor, laguntzeko momentu horietan. Eta, gero komisio gehiago daude, bat dago zineman zentratuta, hau da difusioa ere, ez dakit pelikulak emateko eta txarlak egiteko. Gero gure batzordea dago, gerramen azten da, armen zentratuta eta konfliktuen ondorioetan zentratuta dagoena. Eta, ez dakit, Europako beste taldeekin ere harremanak daude, eta horretarako komisio bat dago ere, gazten komisio bat dago ere, gauza asko egiten dira. Oso plataforma zabala da, eta horren barruan denetarik egiten da. Pertsona daude, kolektiboak daude plataformaren barruan, Santurtzin ere lan handia egin dute, Zierbena zarean, zehor egon da arazo handia ere Albaniako migratzaile askorekin, hor daudela itxaroten erresuma batura joateko ferrietan, eta hor daude akanpatuta, eta hor joaten dira janaria ematera, eta gauza pila egiten dira, eta nire ustez oso plataforma zabala da ideologikoki, eta leku ona militatzeko nire ustez. Hain lan zabala eta luzea egiten duena ongitorri errefuxiatuak taldea, esan duzun bezala zu zaude armak eta gerraren salaketa egiten duen talde horretan. Zer esango zenieke pasifismoa utopikoa dela esaten duten horiei?
Pazifismoa. Bueno, nire ez gustatzen terminoa, egia esan. Ni naiz antimilitarista, ni insumisoa izan nintzen, noen dela asko, eta bueno, pazifismo estriktoa edo zehatza ez dakit. Ze nik uste dut, herri guztia daukate defentsarako eskubidea, ez? Orduan, zu pazifista izan zaitezke, baina defendatu behar bazara, bat defendatuko zara. Orduan, ez dakit, antimilitarismoa ez da utopikoa niretzako. Pazifismoa, guztiz pazifismoa, agian bai, ze ikuspegi rusoniano hori jendea ona da, eta jendea ez da ona. Batzuk bai, besteak ez, eta gero gatazka baten barruan, inor ez da ona. Orduan, bueno, ni ez naiz pazifista bezala, ez dut pazifista bezala definitzen nire burua, baina bai antimilitarista, guztiz antimilitarista, ze armak. Eta gainera, ez bakarrik jendea erabiltzen dira, baizik eta mendebaldeko negozio handia dela, gure negozioa dela, hori da niretzako kezkagarriena. Hausnarketa horrekin geldituko gara, Joseba Sanz, ongietorri refusiatuak taldeko kidea, eta gerra hemen hasten da dokumentalaren zuzendaria, eskerrik asko Ameka telebistara etortzeagatik. Bale, zuei, esker. Eta tarte bat, eta jarraian helduko diogu eguneko solasaldiari, gaurkoan gurekin izango ditugu, alde batetik Alaitz Argandoña, eta bestetik Joserra Becerra, orain arte. Oian ari zala, simaz, zizur nagusiko gazte bat. Niretzako institututan ikasi, nire unibertsitateko karrera nuen, eta bitartean musika egiten nuen. Kristona gustatzen zitaiten musika, eta trikiarekin ibili nintzen. Kasualidadez, ez dakit ongi eman zitzaidan, gustatzen zitzaidalako entzaiatzen nuen gehiago, eta bestiak egitea gustatzen zitzaiten. Orduan horrekin ibili nintzen. Eta orain arte. Trikiarekin hasi nintzen 12 urterekin. Baina 8 urterekin uste dut hasi nintzela panderoarekin. Ni hasieran panderoarekin hasi nintzen. Aitak eta nahiak trikia jotzen zuten, amak pandero eta esan genuen, bueno, bi eta bi. Eta orduan ni pandero. Eta gerora ja panderoarekin pixka nekatu nintzenen, trikiarekin hasi nintzen, 12 urterekin. Niretzako kaleratu dudana, disko bada, bai, trikiko disko bada, baina niretzako dira nik urtetan zehar egindako abestiak, baina beti berdina gertatzen ditean. Egiten dituen, eta edo ahaztu, edo gerora zitzaizkidan gustatzen, edo ja uzten nuen, simaz, ez nituen gehiago jotzen. Eta jazta, oain iritsi zen garai bat, ezagutu jendea hortan da bilena, grabatzen duena eta hola, eta kasualidadez Jesusekin elkartu nintzen, eta esan genuen, berak esan zuen, nik nahi dut estudio bat montatu eta nahi dut grabatu, eta nik esan nuen, nik nahi ditut abesti batzuk grabatu, eta hola egin genuen, simaz, gero lagun batzukin elkartu pixkat edertzeko dena eta triki bakarrik ez izateko, eta listo. Azkenean, nebilen ja denbora bat pentsatzen, nahi nuela zehozer moduren batean nire abestiak gorde. Ze disko honetan daude abestiak, bat 18rekin, beste batzuk duela urte bat egin dituenak, eta simaz, hauek izan ziren niretzako gustatzen zitzaizkidan abestio batzuk, eta nahi nituenak gorde. Eta momentuan horregatik, bai, ezagutu nalako jendea proiektu hau egiteko aukera eman zidana, eta hola hasi nintzen, baina bai, pixkat hola gehiegi pentsatu gabe. Lehen aipatu duena, berez estudioa montatu duena eta grabatu nahuena Jesus Sola da, berez Estudios Jesus, hortikan norbait nahi baldin badu, berak ere oraindikan diskoa grabatzen dabil, hortxe publizitatea. Eta berarekin izan zen lehendabizikoa, bera baino lehen ere ezagutzen dituen, azkenean izan dira Trikitins taldeko asko, Urko Milagrok bateria grabatu du, Sebas, Trikitinseko gitarristak gitarra grabatu du, Maitanek nerekin ahotsetan, eta Aitor Erbon berez dela gainera Jesusen laguna, berarekin izan zela lehendabizi hitz egin nuena, kasi, eta Jesusen laguna zenez, kasi berak aurkeztu gintuen. Ezagutzen ginen lehendik, baina bere izan da gehien bat konexioa. Eta azkenik amaia oinate, Aitorren lehengusina ere bai hor, nik biolin bat nahi nuen, gustatzen zaidalako Kristona, biolina, eta berarekin hitz egin nuen berak grabatzeko. Larraitzek diskoaren diseinua egin zuen ere hor laguntzen ibili zen. Ez da bakarlari moduan egindako disko bat.
Zegia da, nik ez dudala bakarrik egin. Osea, egon da pertsona bat hor grabatzen, produkzio lanetan nik horren inguruan ez dakidala, beste instrumentu guztiak ere jendeak grabatu ditu. Orduan ez da bakarlari moduan, baina bueno, egia da, proiektu hasiera batean hola sortu zela. Nik egindako abestiak, eta ni joan nintzen haien gana nire abestiekin, eta pixkat ze gustatuko litzaidaken egitea esan da. Eta gero haiek, bakoitzak bere lana eginda, hola ateratzen dena, baina bai, gehiago, nire abestiak dira berez. Baina bai, bueno, haienak ere, ez dakit berez nola azaldu, baina hola. Diskoa lortzeko. Nerekin hitz egin, orokorrean, eske hola da, batek esaten zian, baina marketing, baina hola da, nik Gmail bat jarri nuen, bai sortu nuen diskorako Gmail bat, eta hola oiangoiari@gmail.com uste dela, ximaz, norbaitek nahi baldin baduta igual ni pertsonalki ez baldin manau ezagutzen, pues Gmail hortara idazten zuten edo nire kontaktua ez baldin baute, baina orokorrean jendeak WhatsApp idez eta Instagrametik eta ez daki mobida horiekin esaten dit. Eta nik hor ditut diskoak eta aldudan moduan saiatzen naiz jendea iristen. Batzuekin gehiago kostatzen zait, baina, bueno, askorekin pertsonalki geratzen naiz, ematen diet, kaina bat hartzeko eta hola ibiltzen gara. Ez dakit, segurazki bai. Neri esan duana, betidani gustatu zait abestiak egitea. Orduan nik jarraituko dut abestiak egiten, de hecho oraindik egiten ditut eta baditut diskoa egin ostean egindako abestiak eta hortzen nabil nik pentsatzen. Baina nahiko nuke zeozer diferentea izatea. Hau bai izan da nire bizitzan egindako abestien konpilazio bat, hola modu batera esan da. Baina orain ja bigarren disko bat egingo banu bai gustatuko litzaidake zehozer prestatuago izatea, eta diferentea. Ez dakit zer, baina diferentea. Orduan, oraindik denbora falta. Gu esploen egongo gara, eta mila esker. Bai zuei, eskerrik asko. Saiatu ezean, eta saiatu ezkero dena ulertzean, ezagutuko dugu zer den maitatzea. Eta egunero legez, solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Alaitz Arganduña, eguerdion. Eguerdion, Leire. Eta bestetik Joserra Becerra, eguerdion. Kaixo, Leire. Bueno, solasaldia hasi aurretik komentatu nahi zuen, Alaitz Arganduñak eta mahaiaren bueltan ere komentatzeko izan ere Deustuko jaiak badirela badakizue, gure egoitza hemen bertan badago, eta aurreko asteburuan jaien testuinguru horretan indarkeria matxistak agerian gelditu zen berriro ere. Bai, badirudi hori 2 urte pasatu direla jairik gabe eta jendea gogoz hartu ditugula, ambiente giroa oso ona izan zen ostiralean, baina zapatuan ez dakit zer gertatu zen eta dana okertu egin zen. Eta hori, egon ziren eraso batzuk, baita Arangoitiko neska bat bortxatua izan zen. Eta nik uste dut bada momentua aldarrikatzeko jaia guztiontzak direla eta guztiok gozatu ahal izateko eta horretarako salatzeko gertatu dena eta batez ere esateko erasotzailei beraien etxeetan gelditzea eta ez etortzea azken finean jai herrikoiak dira eta izan beharko dira esparru segurua guztiontzako. Eskerrik asko. Mezu hori hor gelditzen da, baita ere datorren asteburura begira. Eta orain eguneko beste lerroburu batzuei helduko diogu, izan ere badakizue, eguneko eta asteko eztabaida nagusienetako bat izaten ari dela, baita ere alderdi politikoen artean Ukrainara armak bidaltzeko autu hori, Europar Batasunak dagoeneko 450 milioi erabiliko ditu horretarako armak bidaltzeko, baita ere 50 milioi erregaia eta babesteko materiala erosteko, eta bide horretatik baita ere Espainiar Estatuak NATOk agindutakoaren arabera barne produktu gordinaren 2% igoko duela gastu militarra datozen hilabeteotan. Eta orain dela gutxi gurean izan dugu Joseba Sanz, ongietorri refuxiatuek taldeko kidea, eta hain zuzen salatu du armak eta gerrak batera ezin diren lotura zuzena duten terminoak direla eta bata ezin dela bestea gabe ulertu.
Behintzat argi daukat ez dugula armak bidali behar, eta horrekin bakarrik lortuko duguna da konfliktoa elikatzea eta luzatzea, eta Rusiaren indarrak ikusita ez dut uste Ukrainiak daukanik inolako aukerarik gerra irabazteko, orduan konfliktua luzatuko dugu, hildako gehiago egongo dira, eta oso gatazka odoltsua izango da azken finean, ez? Zuek nola ikusten duzue erabaki hau, tentsioak gorakada izango du, armen bidalketa honen ondoren, gainera gogoratu ez, bakearen aldeko funtsaren bitartez egin dutela bidalketa hori, terminologiaz ere hitz egin daiteke, nola ikusten ari zarete bilakara guzti hau? Lehenengo eta behin, ekonomikoki, diru hori baterako da beste gauzetaz zerabiltzeko. Azken finean, guk uste dugu, momentu honetan, hori zaintza, osasungintza eta gizartekintzan inbertitu egin beharko dela, eta ez armak erosteko eta bidaltzeko edonora. Beste aldetik, nik uste dute hori terminologia zuk esan duzuna, aipatu duzuna, hori izango da, gizarte hon eskubideen aldekoa edo defentsan edo babesa, eta egia esan da, jakin beharko dugu edo guztiok historia apur bat egiten, hori OTAN, NATOa eta estatuak eta hor sartuta daudenak, baita estatu espainolak, inbaditu egin ditu hainbat leku, guda batzuetan sartu dira, eta azkenean izan da interes ekonomiko batengatik, beraien eragina zabaltzeko, dinot, orduan horretaz hitz egiten ikustu dut nahiko lotsagarria dela. Azken finean hau armak bidaltzea luzatuko dela, gainean nik ez dut uste bidalitako arma nuklearren kontra zer egin alduten, ez? Dinot, ez du markatuko influxu puntua, orduan nik uste dut Joseba komentatu duena, ez? Azkenean luzatuko da, eta egin beharko dana da diplomazia apur bat, eta presio bai politiko, ekonomikoa eta soziala, hori guda gelditzeko ahalik eta laster. Nik uste dut desberdindu behar ditugula bi berri. Alde batetik Sánchezek iragarri duena, hau da, produktu gordinaren 2% gastatuko duela armak erosteko, eta hori da NATOn gaudelako, ez dakit zertarako gaude NATOn eta noren interesak defendatzen ditugu NATOn egoten, eta hori da hausnarketa bat, eta gero bestea da Ukrainiarena eta zergatik edo zertarako bidaltzen dizkiegu armak. Ados nago armak guda areagotzen dutela, eta ados nago diplomazia lehentasuna izan behar duela. Baina nire zalantza bakarra da, Ukrainiarrek bere subiranotasunagatik beraiek erabaki baldin badute, euren lurraldea, euren ondasuna, euren familiak eta euren duintasuna defendatu nahi dutela, nire hausnarketa da haiek ez daukate fabrikak ekoizteko armak, Errusiak bai baditu, orduan haiek lortu behar dituzte arma horiek nahi baldin badute. Ados egon ala ez, nire zalantza bakarra da, haiek eskatu dutela eta haiek ez direla erasotzaileak, haiek jasan dutela inbazioa, orduan ikuspuntu horretatik nik zalantzak ditut eskubide hori daukaten ala ez. Gero, NATOren papera, Europako papera eta Espainiako gobernuaren papera hori ezberdindu behar dugu, lotuta dago, baina ezberdindu behar da ulertzeko Ukrainian jasotzen dutena, ezta? Eta ados nago, gauzak luzatuko direla, baina mi pentsatzen dut, eta Yemenen ere ikusi dugu, erasotzaileak bestea, Yemenen armak ez dituztela, eta horrekin eta guzti, Arabiakoek ez dituzte bere erasoak geldiarazi, orduan. Ikuspuntu horretatik, hausnarketa sakonagoa egin behar dugu, pentsatzen dut. Bai, gero baitare kezka edo zalantza da noren esku ez, geldituko diren arma guzti horiek. Bai, hori bai, baina pentsatu behar dugu, haien lehentasuna orain da euren bizitzak eta euren etxe bizitzak eta euren ondasunak defendatzea. Orduan, ikuspuntu horretatik,
Ez nago ziur, eta nik ere zalantzak ditut, eta bakezale izan naiz betidanik, eta armak erosi edo saltzeko aurkako, baina gobernuzkanpoko erakundeek ere ezberdintzen dituzte armen artean, hau da, erasotzeko armak eta defendatzeko armak. Garestienak, hau da, abioiak edo itsasontziak dira beti erasotzeko armak. Eta defendatzeko armak ez dira hain garesti eta ez dira arinagoak. Horretaz nik gutxi dakit, baina zalantza asko ditut. Argi dagoena da, Ukrainako mugetatik haratago ondorioak antzematen ari garela dagoeneko, gurera ere nolabaiteko bumeran efektua izan duela gerrak eta gerraren aurka jarritako izun ekonomiko eta diplomatikoak, Errusiaren aurka, horren adierazle da ez erregaien prezioen igoera hori, baita ere lehen gaiena, eta tartean, hainbat eta hainbat euskal enpresak inkalarrian daudela salatu dute, horien artean garraiolariak astelenean hasi zuten greba mugagabea eta gaurkoa 3. greba eguna dute. Entzun dezagun Iñaki Goñi, Tradisnako garraiolaria. Bai, jausten bada prezioa, egora, eske gaur egun, jode, igo da, ganden urtetik unen 80 bat, eguneko 80 bat igo da. Eta orden, karo, horri kentu jozu etxeragan bat dugun soldata, gasolian bota behar dugu. Eta orden gaur egun, iaia hobe da, kamiona gelditzea, lanien naitu baino. Eta hortaz da, gehien bat hortaz heldu de horre bapatian olako geldiketa, indugun geldiketa hau. Hortxe Iñaki Goñi garraiolariaren hitzak esan dute egoera dagoeneko jasan ezina dela, aurretik ere zailtasunak zituztela ez, baina orain gertatu denarekin ezin dutela aurrera jarraitu. Zer iruditzen zaizue gertatzen ari dena, eta erregaien prezioaren igoera hori zuzeneki lotzea soilik Ukrainako gerrarekin, zenolako hausnarketa? Nik uste dut aitzakia besterik ez da, azken finean pandemia garaian, bebai erabili zuten aitzakitzat, esateko hori ezinezkoa zala jeistea, gero neurriak ipiniko zituztela, gero orain esaten dut ipiniko dituztela, baina noiz ez dakigu, zeintzuk izango diren ere ez dakigu, eta azkenean, bai, prezioak egotzen dira, baina gero atzo azaldu ziguten hori kohetearen prezioaren igoera eta gero luma bezala jeisten dela, baina ez dela jeisten, salpen batzuk dira, ulertezinak eta gainera gero ateratzen da CEO-eko presidentea esaten, edo ukatzen ez dutelako energiaren prezioaren eskua hartzeari nahi, eta ere ez dutela dividendoak mugatu, baina beste aldetik, beste egun batzuk pasatu ostean, ateratzen da, ez dakit mehatzatzen edo, baina esaten eragina brutala izango dela, jasako duguna, eta nik ez dakit zer espero duten enpresa handiek, ez? Erreskate bat instituzioen aldetik eta instituzioek, azken finean, ordaintzen dutena da gure diruarekin, orduan azkenean hiritarrok pairatzen ditugu ondorio latzenak eta gainera ordainduko dugu. Eta ordainduko diegu enpresei mantentzeko beraien etekinak eta gure soldataren erdia baino gehiago inbertitzen energia ordaintzeko. Nik uste dut mugak ipini beharko direla, instituzioek ipini behar dituztera mugak, eta nik uste dut hiritarrok egin beharko duguna da presioa. Lehen komentatu duana Ukraina eta Rusiaren gudari dagokionez, bebain ikuste dute diplomazia garrantzitsua dela eta baita ere gizartion presioa, azken finean agertu zen kazetari bat, Marina Ovsyanikova, hori agertu zana telebistan, eta azkenean presio sozialagatik edo munduko presioagatik, bakarrik 250 euro izuna ordainduko du, eta beste aldetik daukagu Pablo González kazetari bat, inork ez du ezer esaten, eta jarraitzen du gartzelan. Orduan nik uste dut, bai, presio ekonomika oso garrantzitsua da, baina bai nik uste dut hiritarroken presioa ere oso garrantzitsua dela, eta nik uste dut hor bai komunikabidek asko esan beharko dute, ze batzutan ez bada gertzen telebistan ez da gertatzen, eta guda honetan gertatzen ari dena baita da, irudi oso emozionalak ikusten ari garela, baina gero datu oso gitzi, zuk esaten duzuna, ez dakigu asko horretaz, nik ez dakit ezer, ez gutxi, baina ere ez daukagu informazio oso argia, ez dakit azaltzen ari nahi zen, Bai, zuk esan duzuna oso garrantzitsua da, jendearen presioa. Kasu honetan, azken asteotan askotan esan da,
aurrezten dugun erregaiko litro bakoitzeko da pausu bat guda geldiarazteko. Azken finean, gudagatik edo ez gudagatik eta espekulazioagatik, baina ziur gaude erregaien prezioen igoera horren atzean dagoena da transizio energetikoa ez dugula egin, eta epe motzean edo larritasun neurriak hartu behar ditugula, hau da, ez dakite zergak jaitsi behar diren, edo laguntza zuzenak, zuk oso ondo aipatu duzu, guk geuk ordainduko ditugu, batzuk edo besteak, ez da? Baina trantsizio energetikoa egin behar dugu bai ala bai. Hau da, erregaien azken gatazka, baina ez da azkena izango, eta seguruenez ez sakonena. Sakonena etorkizunean etorriko da, ez dakigu urrengo artean edo urrengo urtean edo urrengoan, baina bai ala bai etorriko da. Orduan, geure bizimodua eta geure ekonomia moldatu behar dugu, geure eredua ez da zuzena eta ez da jasateko modukoa, orduan aldatu behar dugu. Eta nik ez dut inor entzuten, ez gobernuek, noski, baina garraiolariak ere ez ditut entzuten, esaten, zer egingo dugu, mugikortasun eredua aldatzeko. Eta hori da garrantzitsuena daukagun egoera ez errepikatzeko. Gainera, aratago joango nintzateke, adibidez Alemanian justo neurria atzera pauso bat suposatuko dela, orain karboi gehiago erreko dutela esan dute. Orduan, ez dakit nola esan, bada garaia, bada momentua, aprobetsatzeko, ezin da aprobetsatu, baina da aukera bat aldatzeko iritziz eta zuko komentatu duzuna. Goazen horien aldaketa bat bilatzera, goazen enpresa publiko, energetiko publikoak sortzera, estatu espainolean, nik uste dut daukaten eguzkiarekin, hemen Euskal Herrian ezinezko izango zala, baina aprobetsatzeko eta igual joan hori eguzkiko energiaren bila edo aldaketa baten bila, baina nik uste dut batzuk negozio bat egiten ari direla honekin eta egin dutela beti, eta orduan ate birakariak hori amaitua ez dadin, jarraitzen dutela ibilbide berdinarekin edo berarekin. Baina, zuk esan duzuna, dena den, nik uste dut lotxagarria dela, Borrelek eta Ana Botinek esandako gauzak. Jetzi bero gaioa, nik egin dut ezak izer. Nik uste dut bai, aldaketa, behar den aldaketa izan beharko da askoz handiagoa, eta ez beti gelditza ardura jendearen gainean, bai, herritarrekoen gainean. Bai, momentu egokiena da transizio energetikoa azkartzeko eta bukatzeko. Eta horretarako ezinbestekoa da aurrezpen energetikoa. Horrezegatik esan dut nik mugitzeko moduak aldatu behar direla. Eta bizikleta bere lekua berreskuratu behar du hirietan, eta konpartitu behar ditugu kotxeak lanera joateko, eta hori guztia ez da, zuk esan duzun moduan, gure lepo egon behar, baina bai geure papera egin behar dugula, eta aldi berean gobernui eskatu behar diegu, euren papera enpresen aurka eta enpresen aurrean euren etekinak murrizteko eta haiek ere transizioaren bere kopurua ordaintzeko. Momentuz, alda ere, esan duzunaren arabera, ez dirudi, transizio horren alde egiten ari direnik, berriro ere indartzen ari dira erregai fosilen erabilera hori, ez da kolokan jartzen gure gizarte eredua eta kontsumitzeko erak, ez da ezer. Zintzuk dira arriskuak, ez da, esan duzun bezala Joserra, mendik aurrera erregaiekin eta energiarekin hainbat arazo edo konflikto izango ditugu munduan zehar, argi dagoelako hori, eta agintariek badakitelako hori ere, ez da, transizio energetikoa horretarako ere arautu zen, baina 2050 jarritako epe horiek ez dakit helduko garen. Azken finean, arazo bat daukagu, gizarte moduan, baina gobernuen aldetik epe motzeko neurriak hartu behar dira, eta
ondo dago hori, baina epe luzeko neurriak ez dira aipatzen. Suposatzen dut, Sánchezen gobernuak proposatu duen zergen jaitziera, ondo dago, baina noiz arte egongo gara horrela. Jaisten baldin baditugu erregaiengatik lortzen dugun dirua, izango da soldatekin ordaintzen diren zergak. Azken finean, zergak dira berdinak, eta lehen zuk aipatu duzu gerrari lotuta, gerrara bideratzen dituzun baliabideak beste politika batzuetatik kentzen dituzu. Kontu honetan gauza bera gertatuko da, bai, garraiolariak lagundu behar ditugu, ados. Baina diru hori kenduko dugu nondik, igual berriztagarriak bultzatzeagatik, edo ez dakit, orduan, prezio hori guztion artean hartu behar dugu. Enpresa garraiolariak bebai, azken finean autonomoak dira arazo handiena jasotzen ari direnak, baina enpresari handiek ez dute esan horretaz. Eta haiek ere irabazten dute, eta seguruenez porteekin gero eta gehiago irabazten dute. Orduan, oso arazo sakona da. Egoera ekonomiko guzti honi aurre egiteko, neurriak proposatuko dituzte gaur Madrilen, bai Arantxa Tapia ekonomia sailburuak eta baita ere Nerea Kortajarenak, EH Bilduko legebiltzarkideak, entzuko ditugu eurek proposatutakoak. Energiaren gaian nahiko argi dira, eta Europatik estatutik etorri behar dute, eta behin baino gehiotan aipatu dugu, lehen etxi egingo deguna da elektrizitatea eta gasaren kostua nolabait desakoplatzea, eta horrek ekarriko luke nolabait berakada bat eta suposatuko luke lasaitasun pixka bat sektorean, hemen asko daude baita ere energia erabiltzen dutenak, eta horrek asko suposatzen du, baina nola eragin gasoilaren kosteak duen eragina gure sektoreetan, batez ere arrantza sektorean. Hor minimisak erabiliz eta diru laguntza berezia, finantzak eta berezia nola martxan jarri proposatu diegu, aztertzen aritu geha eta alik eta azkarren jaurlaritzatikan saiatuko geha horrelako neurri bat aktibatzen. Eta gero beste alde batetikan, aipatu duguna hainbatetan, COVID-arekin sortu zen marko temporala, eta estatuko diru laguntzak bezala ezagutzen direna, iriki egintzetzaien aukera, eta zentzu horretan aurreko urtean jarri genitun diru laguntza zuzen batzuk, proposatuko da, eta lehendakaria berak aipatzen zuen igandean konferentzian, marko temporal hori zabaltzea, eta gerraren eragine sortu denari nolabait eraman alizatea horrelako diru laguntzak. Ekonomia baterako prestatu behar dugula esaten entzun dugu Urkullu lehendakaria, ematen du modu horretan herritarrei murrizketak pairatzeko eta gerrikoa estutzeko prestatu daitezela esaten ari dela. Guk ordea argi dugu gerraren ondorioen zama hori guztia ezin dugula herritarren eta enpresen bizkar utzi, ze zama jasanezina da. Gerraren ekonomiaren aurrean guk bakearen, babesaren eta segurtasun bitalaren ekonomiaren alde egiten dugu. Ekonomia babestu, enplegua babestu, diru sarrerak babestu, energiarako sarbidea bermatzearen alde egiten dugu, ongizatea bermatzearen alde eta gutxieneko diru sarrera batzuk bermatzearen alde. Babes eta ziurtasun espazioak bermatzea tokatzen zaigu ardura politikoak ditugu noi. Arduratik, elkarlanean, herri bezala jarrera proaktibo batekin aritzea tokatzen da orain. Herri bezala aritzea, eta horregatik uste dugu ezinbestekoa dela bihartek aurrera proposatu dugun batzorde berezi hori lanean jartzea. Hortxe alderdiek eginiko proposamen horiek, nola ikusten dituzue? Ni azken finean komentatu duguna, askotan hitz egiten da hori erreskatea edo laguntzak edo dana alakoa, baina azkenean gehien pairatzen dituzten ondorioak dira sektore oso prekarizatuak direnak. Azkenean garraiobideen sektorea, dauzten bora osoan dinot bidaiatzen arrantzaleek gauza bera. Azken finean ikusten dute hori da zaindu behar duguna, eta hiritarrok eta ez enpresek edo dan alakoa. Azken finean, gero etekinak ateratzen dituzte. Gero, egon ziren negarrez pandemia garaian, ez dakizer, prezioak dela eta gero datuak ikusterakoan denok etekinak atera dituzte. Eta hiritarrok
Ordez, ERTeak gero komentatu duguna, baina hori alokairuak ordaintzeko arazoak, erosketak egiterakoan arazoak, ze orain 100% igo da baita ere, eta guztiok erosketak egiten ditugu, ze igual kotzea daukatenok erabiliko dute, baina ez daukatenok ez dute erabiltzen. Baina energia ordaindu behar da eta erosketak egin beharko dira, eta hori izan beharko dira lehentasunak eta ara joan beharko dira laguntzak. Nik uste dut hori da soldata minimoarena, diru laguntzen kontua dela eta joan beharko dela hiritarrok laguntzera. Nik entzun dut Tapia andereak aipatzen arrantzaren kasua. Zergatik da jasanezina arrantzalentzat gasolioaren prezioa? Zein da arrantzaren salneurria edo salneurria merkatuetan? Oso merkea da. Altuago izango balitz, haiek ere gasolioa erosteko aukera izango lukete. Eta zergatik da hain merkea salneurria? Ze Afrikatik eta mundu osotik arrantza hemengo merkatuetara ekartzen ditugulako. Hau da, aldatu behar dugun, egin behar dugun aldaketa sakona horri guztiari buelta emateko. Eta ados nago haiekin, zuk esan duzun moduan, jendea lagundu behar dugula. Eta ongizatea babestu behar dugula. Guztiz ados. Baina kontrakoa egiten ez baldin badugu, hau da, mundu globalean daukagun eredu ekonomikoa aldatzen ez baldin badugu, edo azten aldatzen, ez dugu ezer lortuko. Bai, lagunduko dugu jendea, baina geratuko gara gauden moduan. Hemen utziko dugu gaurko solasaldia eta gaurko hausnarketaren tartea. Eskerrik asko beste bengurean izateagatik, Alaitz Argandoña eta Jose Becerra. Eta jarraian eguneko albiste nagusia, Carolina Suárez lankidaren eskutik. Ondo izan. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe,